Baina ez dugu luzeago, eh? Porque hemen dago nahiko aglomeratua da, eta ez dugu beratzen bestela. Bai, soltau egiten da. El ordenador faltaba, ¿eh? Bai, hostia, cuidado. Este es el SJ gimnasio. Bai. Pero bueno, allí también, pues, la zona donde vivimos, joder, voy a mantener como, Bai, pasatzen. Bai, prepara hori, hori. ¿Cómo llamas? ¿Al paso? Listo. Bai, eskerrik asko. Arratsalde on danoi eta eskerrik asko guztioi etortzeagatik. Piztu mesedez musikon argia aurkeztu nahi ditutela. Bueno, hementxe dauzkegu. Lunge eta Gartxot. Txalo, txalo handi bat. Anekdota txiki bat kontatu nahi dizuet. Lunge eta Gartxot tei buruz, nik bi lagun on ditut eta komentatu nien, jo, gustatuko litzaidakela, ez? Zuzeneko musika eukitzea. Eta, bueno, pues bere prestotasun guztiagakin, hasi zian entsaiatzen, da propio egindako abesti bat da, orain entzun duzuna. Eta propio sortutako talde bat, porque beraiek beste talde baten kidek dira. Orduan, izena, eskatu nienen, aizu, ze izen daukezue taldeai ze izen jarriko diogu? Eta esan ziatenen, Lunj ta Gartxot. Bueno, me pentsa non, hauek artista dira, orduan artista bakizu, beste era batea pentsatzen dute, nei, ze esango nion, momentuen esan nion, izena ze iruditzen Andoni, eta ona, ona, izen, joder, Lunj eta Gartxot, tío, osea, oso... Dartxok, Dartxok, barkatu, Dartxok. Y me explicaron por dónde venía la historia del nombre y resulta que son las banderolas, esas que banderolas que veis ahí colgadas en la, se llaman Lungda y Dartxot, ¿vale? Que son la, bueno, unas son verticales y otras son horizontales. Y yo aprendí eso y no sabía. Entonces dije, mira, qué simbología guardaba un poco con una fiesta de montaña tiene que tener esa simbología. Entonces, tenemos aquí a Lung, que es Mikel Arriaran, Ta, juegan con el euskera el da, eta, y Gartxot, que es Alcorta. Ya está, eso quería contar. Para romper un poco el hielo. Bai, bai, bai. Eskerrik asko, bikote. Bueno, y jarraitzeko pixkatxo bat zeakin, aurtengoa ja laugarren edizioa daukeu. Bueno, badoa poliki poliki, beka honek, bere gorputza hartzen. Egia esan aurten, bueno, iaz egoera xelebre honekin ezin izan genuen ezer egin, baina aurten, sikiera, bueno, hau egiteko auki dugu, ez da gutxi. Orduan, bueno, kanpoko ekitaldiak ezin dira egin, baina sikiera barruko ekintza bai, ez? Orduan, gure oso importantea da, beka honi kontinuidadea ematea, ez? Para nosotros ver la sala como está, ¿no? Que, bueno, pues no está llena, porque está a la mitad, pero eso no es culpa nuestra, es culpa de la situación. Es decir, toda la gente que ha podido venir es una gozada veros a, bueno, pues todo lo lleno que puede estar. Y para nosotros, para la familia, pues es un día especial, ¿no? Entonces, poder compartirlo con vosotros lo hace todavía un poquito más especial, porque al final es una forma de recibir ese aliento, ¿no? Que es bienvenido, ¿no? Y le voy a dar paso a Mayalen. La historia es que, bueno, nos hemos dado cuenta que han cambiado mucho las formas de comunicación de las que usamos nosotros, ya los que tenemos unos añitos, a lo que usan los jóvenes. Entonces, pues hemos hecho un programa, bueno, una página web y un montón de, bueno, Instagram y tal. Y ahora os cuenta Mayalen un poquito toda esa historia para presentárosla y luego seguiremos con más sorpresas. O sea que eskerrik asko danoi etortzeagatik eta mila, mila esker. 2017an hasi zanen, formula hori atea zan, ez? Mendifesta eta gero ekitaldia. Bai, proiekzioekin edo eskaladakin, mural pintaketa bat ere egon zan, eta abar, eta abar, ez? Eta bueno, uste gendun formula hori izango zala betirako. Lehenengo mendifesta bakalen, jendea gerturau, jendea elkartu, elkarrekin eguna edo arratsaldea pasa, eta gero danok elkartu hemen areton, ekitaldira. Baina, de repente, 2020a iritsi zan, eta konturatu ginen, ezin zala gure mundua, danona hankaz gora jarri zan, eta beka hau eta mendifesta hau ere bai. 2021 hau iritsi zan, eta garbi zegon eta ikuste zan, mendifestaik eta elkartzeik eta juntaketa masiboik eta abar, ez zala egongo. Izango zala zerbait xumegoa eta, desberdina izan behar zala. Orduan, bai komentatu zigun Andonik, aber zeatik ez gendun iten, salto bat sareetara. Hainbeste erabili dugun online edo bertsio hori edo bertsio telematiko hori, zeatik beka ere ez gendun area eramaten. Da gaina filosofiarekin ere nahiko bat dator, ezta? Mugak haustea, mugarik ez izatea,. Eta, bueno, pixkat, ba, ildo hortatik dator gaur dakarkigun proposamen hau. Lankidetzarako proposamen bat, eta elkarlanerako proposamen, bai, elkarlanerako proposamen bat. A ber, ze iruditzen zaizuen. Zati, bueno, gu sortu duguna eta oin ikusiko duguna dia, saretan txoko batzuk, ba, eskaparate batzuk esango genuke, baino gero proposamena eta idea da horiek danon arten betetzea. Ikustea, ba, bai hemen gaudenok eta hemendik kanpo, baino mundu hontan zaudetenok ere, ba, ze interes daukezuen eta ze partekatu nahiko genduken, eta bueno, pixkanaka eta denon arten ba, hori mamitzen jutea. Eta bueno, horren ildora pixkat, gaur ekarri deu sortutako kajatxo horiek, ezta? Lehenengoa izango litzake, ba, bueno, sareta nun, ezta? Ba, erabaki dugu web atal bat sortzea, Instagram kontu bat ere bai, dagoeneko 70 pertsona enteratu dira hortaz, 70 jarraitzaile bi hiru egunetan sartu dielako, gero Facebook kontu bat ere bai, eta Twitterra ere bai. Eta, bueno, pixka bat azaltzearren web atal berria, ba, bueno, dago udaleko web barrun, baino atal propio bat sortu gendun, zertarako? Ba, batetik bekaren inguruko informazioa biltzeko. Kontsultak izaten dira eta jende jakimina ere badauka, ba, pixkat, bekan informazio ofiziala esango gendukena, ez? Aurkezpena, nundi datorren, atzetikan indan lan hori guztia, aurrekaria zeintzu dian, oinarriak ere bai, ba, bueno, gaur aurkezten ditugun hauek eta urtero, ba, bakizue pixka bat aldatzen dien horiek, eta eskaera orriak eta gainontzeko informazio formala ere bai. Hor, baita ere, informazio formalaz aparte sortu dugu, ba, bueno, beste txoko bat, argazki galeri batekin, testu batzuk ere bildu ditugu, bideoak ere bai, eta hori aipatu bezala, ba, bueno, idea eta helburua da danon arten mamitzen jutea eta handitzen jutea. Aparte daukagu, ba hori esan duguna, mendifestak, bekaren historia eta baita ere aurkeztutako lanak, orain arte aurkeztu dienak eta espero dugu nola ez, etorkizunean ere aurkeztuko direnak. Gero, sare sozialetara ere saltotxoa egin dugu, eta aipatu bezala, ba, bueno, hiru ezagunenetara edo jo dugu. Instagrama, Facebooka eta Twitterra ere zabaldu ditugu. Bakoitzakin daukagun idea, baina aipatu modun, ba, bueno, honek ere evoluzionatu ingo du eta ibiltzen goazen heinean ikusiko dugu ze bide markatzen digun eta nola goazen, ez? Baina hasierako ideia edo izango litzake, ba, bueno, Instagram kontu hortan argazki sartzea, ba, bai zaharrak, bai berrik, bidaltzen dituzuenak, partekatu nahi dituzuen guzti horiek, eta bueno, denon artean, album polit bat osatzen jutea, ez? Izan leizke, argazki zaharrak aipatu modun, gaurkoa bezalako ekitaldietakok, interesgarri diren beste ekitaldi batzuetako, ba, bueno, horiekin pixka bat albuma osatzen jutea. Daukagu baita ere Twitterra gehien bat, ba, interaktiboagoa edo azkarragoa, ba, berrietarako, ez? Berriak konpartitzeko, ba, azkenen komunitatetxoa sortzen juten baldin bagea, ba, bueno, ba, denon arten interesgarri dien deialdiak, interesgarri dien gertakariak, eta abar partekatzeko. Eta hirugarrenik, ba, bueno, Facebooka, ba, idea hor pixka bat, ba, argazkik, bideok eta abar partekatzea, gero, ba, bueno, foro bat izateko, elkarrizketa bat sortzeko parte hartzen duten edo parte hartzen dugun guztien arten. Hori da pixkat ideia eta aipatu modun, ba, bueno, proposamena da, ba, denon arten pixkanaka, pixkanaka, porque inongo presaik ez dago, hauek mamitzen jutea. Eta iruditzen bazaizue, ba, bueno, datorren urten, repasotxoa egingo dugu, a ber, ze lan egin ditugun eta nola dauzkagun edo ze bide hartu duten hauek. eta bueno, hori izan pixkat, aurkezpena. Eskerrik asko. Eskatuko dizuet mesedez Mikel eta Iker Madoz etorri, eszenariora. Mikel Zabalza, bueno, tan pronto te sube un 8000, como te abre una vía en Ordesa, como te guía como guía de VAGM, como te da cursos en Altsasu de formación, como técnico del equipo nacional de alpinismo, bueno, un todoterreno, Mikel Zabalza, y a mi izquierda, Iker Madoz, bueno, hasi hori eta gero Ikerren oraindik laburragoa da, claro, rekorridoa ere mutilena pixka laburragoa da, baina bueno, bekaren lehenengo irabazlea bea izan zan, proiektu, ostra, ambizioso batekin, ez da, G4 mendia helburu zeuketen proiektua, ez zuen, gauzatzea lortu, baino, bueno, zeo zer esan nahi du, ez, holako adina, holako proiektu ja planteatzea, bueno, ba, ez da edo. Bea ere, gia da, oraintxe montatu du. Bere enpresatxoa, osea que, bueno, aprobetxatu, pixkatxoa publizitate pixkatxo bat iteko, hasi berriei lagundu egin behar zaie eta. Eta nada, preguntarte, Mikel, en la beca, bueno, como jurado que de la beca que eres, junto con Unai Mendia y Óscar Gogorza, ¿qué tal ves de salud el alpinismo joven, los que vienen aquí por detrás? Bueno, ahora <clears throat> ha sido un año en el que no hemos podido ver mucho, ¿no? Porque todo el mundo ha estado en casa, encerrado. Entonces, sí que veo que la base deportiva es muy buena y, bueno, pues hay un boom de la escalada espectacular y hay un potencial terrible para que, bueno, pues estos escaladores punteros pues luego vayan a la montaña y se explayen ahí también, ¿no? El potencial existe, ¿no? Luego, pues ahora habrá que ver que esta gente que apunta tanto, pues continúa, ¿no? Porque, bueno, el alpinismo, tiene otros hándicaps que no tiene la escalada deportiva y el principal es el riesgo que asumimos y, bueno, hay que asumir ese riesgo que luego también va unido al nivel, ¿no?, del propio deportista alpinista. Pero bueno, sí, desde luego cantera hay mucha. Sí. Y Iker, zuri beste galderatxo bat. Bueno, nire anaiak beka Takolo irabazi zon 2003garren urtean, eta akordatzen naiz, etxea etorri zala, ez, beka irabazi zonen, eta esan zon, beitu. Ja, nik, a ber zeinek ekarri don etxea hainbeste diru hola takada baten. Beitu nola mendiaz bizi daiken, ez, hola aurpegiratu zigun, onera, ez, baino orduan, hortikan sortu zen, ez, beka hau sortzearen arrazoi bat, ez, aukera ematea gazteei, horregatik simbologia hori gordetzen dugu, ez, 23, 24 urteko gazteei zuzendutako beka bada. Zuri irabaztea ze suposatu dizu, Iker? Ba, entzuta, ba, niretzako kriston aukera izan zen. Batez ere zuregatik etorrita, ez? Azkenean, pues, 24, 25 urtekin ez dakit noiz izan zen, ez daukazu dirurik. Oain hilabete baten, ba, 1000 eta piko euro irabaztea ere zaila da, baino duela hiru urte batzuk oraindik okerrago zan. Orduan, ba, holako dirutza, ba, lortzea eta bidai bat egiteko aukera edukitzea, ba, bueno, pues, polita. Bai, seguruenik hau gabe ez nintzen han egongo. Egu bain hemen, auskalo. Baina, bueno, zer berezia eta, jo, ba, holako 23, 24 urte horiek oraindikan hor egotia, nik uste horrekin jarraitu behar zutela, ze azkenean, ba, Mikel bezalako jendia holako beka baten aurkezten bada, ba, seguruenik irabaziko luke. Baina 22, 20 urteko batek ez. Orduan, ba, hori hor egon da, limite hori jarraitu horrekin, bai. Consciente gea, limite horrek muga asko jartze ditula, no? Al final, somos conscientes que esa edad límite marca mucho, ¿no? Un poco que no se puedan presentar tantos proyectos, porque al final es un tope, joder, pues, que 23 años, cuidado. Pero, Iker, suposatzen do beka honek jaso izana presio extra bat? Adibidez, zuk hau erabaki bultzatzen dizu presio suposatzen du, porque ez da helburua, baino suposatu zizun zerbait, holako zerbait? Buah, bere momentuan ez, azkenean, bueno, ni ere bakoitzaren izaeraren arabera ni tipo lasaia naiz, orduan, ba, bueno, gu saiatu ginenan ahalik eta gehien egiten, edo, ba, edo hortan ipintzen, eta ba, ez genuen lortu, eta, bueno, ba, etortzen zea ona, baino beka ez da bakarrik hoi egiteko, baizik eta zure mendizaletasuna bultzatzeko, ez? Ez zan bakarrik gelau, ba, hasieran egon ginen Indian, eta gero hemen Pirinioetan pasatzen ditugun egun guztiak, etxean eskalatzen, Alpetako bidaiak, dana sartze dut hor barrun. Ez da bakarrik puntu hori baizik eta, bueno, ba, eta horrekin jarraitzen dugula gaur egun, bai. Y Mikel, bueno, el año pasado fue Ander el que ganó, Ander Zabalza, el que ganó la beca. ¿Por qué elegisteis ese proyecto entre los proyectos que se presentaron? Bueno, se mira sobre todo, pues, que sea un proyecto original y creíble también, ¿no? Que tú veas que ese chaval que aspira a esa beca, pues bueno, ya ves su trayectoria y bueno, pues lo que va haciendo, lo que hace y a lo que aspira, ¿no? En ese proyecto, que sea algo, que sea alcanzable, ¿no? Que estimemos que sea alcanzable, ¿no? Y luego, pues por otro lado, y en el caso de Ander, pues es, claro, es un escalador con muchísima proyección y bueno, pues nos parecía además un sitio, un proyecto súper original, ¿no? Entonces, por eso lo premiamos, sí. Bueno, pues tenemos la suerte de tener también a Ander aquí. No os bajéis del escenario todavía. Lo que no sé es dónde está Ander. O sea, Ander, venga, tío, que es un poco vergonzoso, era todo hay que decirlo. Pero venga, Ander, ah. Ander, ongi etorri. Muy bien interpretado, Ander, muy bien. Oye, yo una cosita, una pequeña reflexión. Nongoa zea zu, Iker? Naparra, Naparra. ¿De dónde eres tú? Navarra también, otro navarro. Ander, ¿de dónde eres tú? Otro navarro. No, se empieza a oler esto un poco raro. No sé, ¿eh? Ya, en el jurado hay dos navarros. Dos premios, dos navarros han ganado. No sé, ¿qué es? ¿Que el resto de provincias no hay nivel aquí o qué pasa, Mikel? No sé qué pasa, tenéis que poneros las pilas, pues. Que os vamos a comer la tostada. Bueno, no sé, en su día surgió así el jurado y, bueno, pues la verdad es que podía haber sido otros alpinistas de aquí, sin ninguna duda, pero bueno, pues surgió así, pues no sé, por proximidad, cercanía, amistad. Y luego los premiados, pues bueno, no sé, hay chanchullo, ya sabes, ¿no? Yo te doy, tú me das, ya sabes cómo va esto. Encima vamos a aclarar otro pequeño chanchullo porque aquí hay Ander Zabalza y Mikel Zabalza, ¿no? Dices, buah, ya eso, no hay, bueno, que yo sepa, ¿no? O me estáis ocultando información. Creo que no. Y bueno, yo creo que al final, al ser un poco naburros y un poco inconscientes igual, pues tiene algo que ver, ¿no? Que hayamos ganado nosotros la beca. Bueno, vamos a dejarle paso a Ander, que nos va a presentar un poquito su proyecto. El proyecto tenía que haberlo hecho durante este año, pero bueno, pues por las condiciones que han sido, este año no ha podido ejecutarlo y entonces nos va a explicar un poquito en qué se basa su proyecto y un poco vamos a conocer también un poquito su trayectoria, ¿vale? Entonces, no sé si quieres presentar algo, Ander. Sí. Bueno, primero, me da mucho palo hablar delante de todos vosotros. Y para colmo, me sacan a los buenos antes y claro, yo aquí quedo pues un poco a ver si os puedo enseñar algo interesante. Y nada, pues a ver, ¿por dónde empiezo? Pues igual por el principio, ¿no? Me encuentro, antes de que esta cosa nos invadiera la cara, igual me lo puedo quitar, ¿no? Vale, me encuentro ahí en la camilla de torturas del gurú de Aretxabaleta y eso, y de repente me llega la propuesta de, oye, ¿por qué no presentas proyecto a la beca, tal cual? Y claro, yo con un brazo más para jugar al parchís que para escalar, pues digo, joder, ¿y ahora yo qué presento? Si no tengo ninguna idea, estoy más a curarme que a otra cosa, pero bueno, ya me pongo en contacto con amiguetes que tengo por ahí. Este amigo es Bernat, que es suya la idea, o sea... Y bueno, me da la idea de que hay unas paredes en Noruega, que es en las Islas Lofoten, muy al norte, pegando al Ártico ya, que bueno, han tenido varios intentos, pero no se han conseguido escalar. Y luego, otra isla, que se llama la isla de Foula, que está en Reino Unido al norte, también pegadito a Noruega, y debe ser el acantilado más grande de Gran Bretaña. Pero tiene una vía solo. Y bueno, joder, a mí me parecía superinteresante, pero claro, la única pega o la única condición que me puso Bernat es que el taladro se tenía que quedar en casa. Y yo, vaya, Bernat, si ya es difícil de por sí... No, pero es que los anteriores no han llevado, se han bajado porque no llevaban. Vale, venga, va, pues eso. La intención es presentaros un poco el estilo con el que queremos hacer estas ascensiones, que es el estilo tradicional, que yo hace 3 años tampoco me había quedado como vosotros. Estilo tradicional, vale. Pues eso, entonces os quería transmitir un poco pues, cuál es ese estilo y por qué lo practicamos y por qué es lo bonito de esta experiencia que queremos vivir. ¡No! ¡Puta! Vale, pues hace 4 años conozco a una serie de chalaus, porque no tienen otro nombre los chalaus, que eso, me decían que ellos eran fieles defensores de la escalada tradicional. Y yo me quedaba así como, escalada tradicional, la escalada es, ¿no? Sí, pues es que nosotros no utilizamos chapas, no vamos con taladro a las vías y para colmo tampoco clavamos, o sea, no clavamos pitones. Y yo, vale, pues no sé, será así. Bueno, estos colegas son catalanes y allá pues este estilo se lleva bastante, bueno, bastante, comparado con aquí. Vinga, vinga, bien, precisión, mal, derecho. Venga. Venga, pie derecho. Aupa. Venga, venga. Bien. Bien. Venga, Bueno, como veis, pues son vías que se abren básicamente con seguros flotantes, que son seguros que se ponen y se sacan de la pared y luego queda limpio. Bueno, en este caso también puede haber algún plomo o algo que enseñe que está subido artificial, pero eso, la idea es construir sin utilizar ningún taladro. Entonces eso, pues yo una vez en casa, mirando ya fotos de Aita, hay viejas, de esas que estaban en diapositivas, me encuentro pues unas fotos de cerca de casa, de la escuela de Chauri. Y digo, joder, si ahí escalan con 2 cuerdas, mucha chapa no se ve, unos cordinos colgando. Y digo, joder, pues aquí era escalada, no escalada tradicional, escalada a secas. Pero bueno, la pena es que, pues como siempre, el grande se come al chiquito y bueno, vías que se escalaban en tradicional antiguamente, pues aparecen reequipadas, cosidas a chapas, ya no se practica esta modalidad porque no quedan casi recovecos para practicarla, lo que es cerca de mi casa, vamos. Bueno, alguno habla de la conocida como chapa negra, que se trata de escalar vías con chapas, pero sin utilizarlas, es decir, con los seguros flotantes. Pero no sé a vosotros, pero a mí no me convence. Para mí se está matando la aventura, que es una parte muy importante de la escalada tradicional, la aventura, el compromiso, y si tú tienes una chapa, por mucho que no la utilices, siempre puedes estar tentado a chaparla en un momento dado. Como veis, yo soy un poco acojonado y voy con los seguros puestos. Y bueno, hablando con estos colegas catalanes, parece ser que formaron una asociación que se llama Asociación Catalana de Escalada Tradicional. No, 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 que cai, que cai. Bueno, pues eso, esta escalada implica muchas veces compromiso, zonas donde no te puedes caer, pero bueno, le da parte de belleza al asunto. Yo digo más a la derecha que es... Bueno, más a la derecha, donde deja de ser rojo y es de varios colores por allí. Y hace cantos planos. Colega Bernat, gran defensor de la escalada tradicional. Y bueno, tienen una zonita ahí en Girona, en el Estartit, en la Costa Brava, que bueno, la verdad es que es muy chula. Porque es... Ah, aquí. Y tienes una mano buena, pero está muy arriba, Es una maravilla a la altura de mi mano. De la vía. Venga, Ander. Venga, venga, venga. Izquierda, aquí, arriba. Arriba a la izquierda, ¿la ves? Es como una valla. Aquí. Genial, tío. Bueno, como veis, intento llevar mucho más peso en el arnés, ir parándote constantemente para saber dónde puedes protegerte, no es ir a tiro fijo, que te va a chapar una chapa, no, tienes que encontrar los sitios buenos y eso implica pues un aspecto psicológico que muchas veces en la escalada deportiva se pierde y es en lo que a mí me encanta hacer escalada deportiva y de hecho de tipo es una cosa que me flipa, pero Bien, sí que le Ander, falta un bien, poco ¿no? ese factor psicológico que, bueno, que con la escalada tradicional pues se consigue. Importante es nunca dejar los seguros lejos y escalar con esa tensión de no saber dónde voy a poder meter el seguro, si lo voy a poder meter, si la roca va a ser buena, si no, más sobre todo cuando estás abriendo. Este es un claro ejemplo de la tensión que se pasa muchas veces abriendo una vía tradicional. Ah, me he quitado la mano. Al final no somos superescaladores, somos inconscientes muchas veces. Entonces pues se pasa Se ha colocado de puta madre. No, no, no. No se ha colocado de puta madre. No hay nada, ¿no? Bueno, por allí. ¿De seguro? No. Bueno, como os decía, cerca de casa, que es lo que conozco yo, se está perdiendo un poco lo que es la historia de nuestras vías. Se está optando por dejar todo mucho más seguro de lo que era, la sociedad en la que estamos. Y bueno, la verdad que da mucha, mucha pena, porque se están perdiendo joyas que abrieron personas pues mucho más audaces que la mayoría de los que escalamos hoy en día, ya que escalaban pues con bota rígida, cuñas de madera y eso pues da pena porque todas esas vías se están perdiendo y una vez que se pierden pues es muy difícil volver a recuperarlas. Siempre entre risas comentamos la posibilidad de subirnos, bueno, entre risas y muchas veces no tan risas, pero de subirnos y cerrar alguna chapa que otra para poder volver a disfrutar de este tipo de modalidad cerca de casa. Pero la verdad es que es difícil. Venga, socio. Venga. Venga, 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 aguanta. Venga, aupa ahí. Muy bien, Dale. Venga, Ander. Muy bien. Aguanta ahí, venga, venga. Haceros ver que Va, va, va. Muy bien. Los que escaláis o no, pero Ese es el puente de roca. Escalada, sepáis que esa Muy bien, tiene una tradición y que muchas veces pues igual no se ha sabido respetar y eso pues que lo tengáis en cuenta. Venga, En el caso ¿qué tal? de Navarra, Aguanta, aguanta. en concreto, bueno, pues hay una No, no, no. comisión de equipamiento y equipamiento No, no, que no, no. hace una ¡Apa! labor fantástica por dejar todo impecable, pero bueno, sí que yo creo que no se tiene mucho en cuenta muchas veces, pues eso, otros tipos de disciplinas que a la gente también le puede gustar y eso, pues se tiende todo a dejarlo más seguro de lo que ya era, para que nadie se haga daño. Y eso es todo, no sé, no tengo nada más que contaros. Espero que el año que viene os cuente más cosas chulas. Lasai, Ander. Bueno, otra forma de escalada. Es curioso ver una persona joven, ¿no?, que siga un poco esa línea, porque, bueno, es parte de la juventud esa reivindicación, ¿no? Y yo creo que ha quedado muy claro lo que Ander nos quería transmitir. Bueno, todas son compatibles, evidentemente, pero creo que tiene que existir también ese espacio, ¿no?, para ellos, para que puedan desarrollar también esa forma de escalada. Eskerrik asko, Ander esperemos que el año que viene le tengamos aquí contándonos bueno, pues sus aventuras por ahí, por Noruega y por el norte de Inglaterra. Y nada, suerte en el proyecto y que puedas desarrollarlo, Ander. Mila esker. Ah, eskerrik asko. Eskerrik asko, Ander. Bueno, eta jarraipena emango diogu ekitaldiari, eta orain plater potoloakin goaz. Mendian hil, hirian hil, pelikulakin. Pelikula hau saritua izan zan, pasatako urteko Mendi Film Festivalen, Euskal Film onenan saria jaso zuen. Iñaki Peña suerte daukeu hemen daukula, gero bukaeran kolokio, pelikula bukaterakoan kolokio txikitxo bat egingo dugu Nik, pelikulan, bueno, oso lotua dijo, Xabin Bekarekin, porque Xabiren oroitzapena oso bizirik ikusiko duzue Bekan, osea, pelikulan. Beraz, hasiera emango diogu pelikulari eta disfrutau. Felipe Uriarte hemen daukagu ere gurekin, eta mesedez Felipe, igo eszenatokira mesedez, eta bueno, galdera bat, kolokio txikitxo bat egingo dugu, mesedez. Bueno, Iñaki medikua da, Arrasateko ospitalen lan egiten du, eta lan egiten du, zea, bueno, ba, cuidados paliatibosen edo esango genuke, ez? Beak definituko du hobeto. Felipe Uriarte, zein naiz ni ba, Felipe aurkezteko. Bueno, ba, hementxe Felipe. Una leyenda viva del alpinismo, ez da, hementxe daukeu suertea gurekin eukitzea. Orain dela urte asko Tximist espedizioan ja hor zebilen bere gauzatxoak egiten. Bera izan zan pixkatxo bat, Xabiri hazia sartu ziona, mendizaletasuna piztu ziona, eta, ba, bueno, Felipe, eskerrik asko hemen egoteagatik, eta ez dakit ze zuri emango dizut hitza, pixkatxo bat, pelikula nahi baduzu pixkatxo bat hortaz hitz egin, edo Xabiri, edo zure pasartetxo bat nahi baduzu kontatu. Bueno, pelikula, haitzen da, bai. Pelikulataz honek hitz egingo du, ez? Hau da, irresponsablea, pelikula egin duena. Ez datekotan zerbait, ba, Xabitez, ez? Nola ezautu nun? Ja, zenbat urte? Agian zu hobeto dakizu? Zenbat urte? Xabi ezautu zenula? Bai. Ba, izango zan. 25, holako zerbait. Gehiago. Bueno, eta etorri zen Pirinioetara, eta pasa ginen asteburu bat elkarrekin. Eta lehen nengoen pentsatzen, zer nuen gogoan, ez, Xabitez. Eta lehenengoa lau gauzak. Bat, etorri behar zen egunean, ez zen etorri eta berandu etorri zen. Eta hurrengo goizian nolabait arrapaladan iritsi zen, han Candanchura. Bigarren gauza, baldintza oso onak zeuden, elurra ona, eguraldi ona, eta, beste gauza bat, bi gauzatxo egin genituen, eta bat izan zen, Aspe iparra. Baldintzak ezin hobeagoak. Lau lagun ginen, sokan, eta, bueno, ba, ia, zea, bilerekin gabe egin genuen, ez? Ipar klasikoa. Hirugarren gauza, asteburu osoan ez zuen hitz bat ere esan, Xabik. Harrituta zeuden, ze isila zen, dio ez zen horrela izan. Zorionez. Baina, asteburu hortan, hitz pare bat esango zuen, eta begiak Zabal-zabalik, dena begira, mendira begira, eta isilik. Eta azken gauza oroitzen naiz, bueltan etxera, gelditu ginen toki batean, eta oroitzen naiz mimosak loratuta zeudela. Eta neon ginen, merienda egiten, mimosa haien ondoan erabat, kolore hori bizian zeudela. Nik uste dut hori esango nuke, esan behar guzti hori da. Nik pasartetxo bat kontatu nahi dut horren harira. Gorka Quevedo hemen dagoela baita ere, bere, bueno, orain dela urte mordoxka ja, liburu bat, atea genuen, Izarren ahotsa, eta liburu hortan pasarte badago, gutun bat Feliperi idazten diona, ez, Xabik, Txoiun kanpamendu nagusitik, ez. Oso gutun berezia da, ez? Oso, bueno, bere sentimenduak, helarazten dizkiolako, ez? Eta handikan oso gutxura, izan zan ez beharra, 3-4 egun lehen idatzitako gutun bada, orduan oso berezia da, eta Felipek erantzuten dio, ez? Eta mimosa horren harira, bere erantzuna, ematen dio, ez? Eta nik ere Felipe beste gauza bat dauket gogoan, kontatu zenidana behin, esan zenian, Xabi berandu iritsi zala, esan duzun bezala, baina zuk esan zenion iritsi zanen, lehenengo, alpinismoaren edo mendizaletasunaren lehenengo pausoa eman duzu, dala, abentura bizitzea, ez? Buscarte la vida honea iritsi ahal izateko, ez? Amak lagundu zion beti bezala, gure ama hor dago beti, eta Iruñaero eraman zon, baina gero Iruñatik Andontxurako bide hori ez dakit oso ondo nola in zon, dedoz oso nola in zon, baina gogoratzen naiz hori esan zeniola zuk, ez? Pixkatxo bat, ez dakit pasarte hori gogoan daukezun. Bai, bai, ez nintzen oroitzen, baina holaxen izan zen. Berandu eta baina nolabait, asmatu zuen, norbaitekin, autostopez, puska bat, beste bat, nik deitu nun bati, hua etortzen zen, eta nolabait, baina tipoa jota su ta hantxen agertu zen, desorduetan, oso goiz, eta baina, bueno, zailen egin zuen, ez? Mendiarako bidea aurkitzea, hori izaten da zailena. Hala da, eta bide hortan Felipek asko lagundu gaituzu jende eta generazio askoi. Mendiak eta Herriakeko, enpresa bitarte, ez? Hori ere eskertu beharra dago. Bueno, Iñaki, ez zaitugu horrexeri hemen eoteko guri beira, eh? Zuri ere galderatxo pare bat botako dizkizugu. Bueno, ze moduz, dijo, leku pilotan botatzen, pozik ez da, historia guztiakin. Bueno, arratsalde on, eta oso pozik baita gaur esate baterako Urretxun animatu zarielako, mendi festa nahiz eta modu honetan egin, aurrera ateratzeagatik, ez? Nik uste dut ere igaz ezin izan zelako hainbat gauza bezala, baina oso polita da, oso garrantzitsua. Kontatuko dutzuet, ikusi duguna be bai, bizi duguna, Aretxabaletan egiten dabena igaz kenduta, egingo dabela aurten be bai, hemen Urretxun bezala. Eta behintzat egingo dabe Kurtzebarrirako igoera eta elkarrekin bazkaldu eta ahal dana behintzat aurrera aterako dela. Eta hori azkenean da mezu nagusietakoa, ez? Osea, aurrera zirrikituak bilatu eta ahal dugun egin, bai. Bai, azkenian, pixkatxo bat, pelikulan adierazten dena, ez, oroitzapena da gelditzen zakuna eta oroitzapen horri heldu behar diogu, eta horregaitik ez, guretzako hain berezia da, areto hau ikustea, ez, jendez beteta eta auspo hori emanez, ez, horregatik, azkenen, horri heltzen diogu, hemen gelditzen geanak, eta jo, ez, berriro ere eskerrik asko, guztioi etortzeagatik, eta pelikulan helarazten dana, ez. Zure eguneroko bizitzan oso gertu bizitzen duzu, ez, heriotza, Iñaki, ez dakit, beti hitz egiten duzu heriotz onetaz, nik, orain dela gutxira arte esperientzia onik ez nauken heriotzakin, bizitza ez dielako aukera hori eman, orain dela gutxi Bizi izan non heriotz on bat, lehenengo aldian ere bizitzan holako gauza bat, ez? Eta hasi naiz ulertzen, ba, posible dala, ez? Era on batea hiltzea, ez? Batirtzen amona hil zan orain dela gutxi, eta, bueno, iruditzen zaten oso forma polita, ez? Agurtzeko Batirtzen nire bikotea. Eta, bueno, oso, hasi naiz ulertzen agian posible dala, ez? Igual nere trauma txiki hori anaian egoeragatik, ba, posible dala ondo hiltzea, ez? Ez dakit, gustatuko litzateke zure reflexioak entzutea. Bai, hombre, hau da gauza bat argi eta garbi ozen esan nahi duguna, eta hirian, herrian posible da gertatu, bueno, eta baita hor goian ere, ez? Osea, azkenean mendian heriotza ona edukitzea eta duina posible da, ez? Azkenean, Izaskunek esaten duen moduan, hori datorrela bizitza duin baten ostian, ez? Eta bueno, pues, Xabiren kasuan bezala, Beñaten kasuan bezala, Iñakin kasuan bezala izan like 24 urte, izan like 41, azkenean Felixen kasua be bai, dira nire ustez kristolako bizitza plenuak, ez? Osea, bete-betiak. Eta hori da gauzarik importanteena. Batzutan pertsona hauek bizi direla beste batzuk baino intensidadea askoz handiagoakin, ez? Eta orduan hori argi eta garbi esan behar da. Eta gero, ba, ipini nahi izan dugu bigarren elementua dala, pues bueno, zer gertatzen dan hemen, zuk esan duzun moduan, eta bueno, ni horren lekuko naiz astero, ez? Izan ospitalean, izan etxean orain konturatu gara pandemiakin, pues ze importantea dan gauza pila bat, ze importanteak diran, ez? Osea, bakarrik ez egotea eta hori guztia, ez? Eta bueno, hortik dator. Ez dakit galderan bat nahi dezuen baten bat zerbait galdetu. Bai? Itxoin, Juanito, segundutxo bat. Ez, esan nahi dut, galdera baino gehiago da, tragedia guztiotan, ingurun dago jende bat sufritzen dola, tragedia horren konsekuentziek. Eta orduan, hor daude gurasoak, daude senideak, daude lagunak, bere pareja, eta gaina daukegu handik agravante bada, gehienak gazte die, hor hiltzen diena gazte die gehienak. Orduan, nahi dut azpimarratu figura bat, irudi bat, amana, que sufritzen du danak, baina aman sufrimentuen ikusten dudala askoz, barruti datorren sufrimentu handiagoa da. Beak barrun eukitako ume bat, porque gehienak gazte hiltzen die, orduan bere ume hori mendin gelditu da, eta gero ze irudia azaltzen duen jenden aurrean indarra, ikusi besterik ez da hemen Beñaten ama, Iñakin ama, eta ni joango nintzeke gehiago, Ramon Olasagastik egin zon liburun, hau dana tragedia, bueno, ba, lehenengo kapituloanik letu dut 10 aldiz. Geneza da, Miriam Garcian da bere ama Carmenen, alkarrizketa, dialogo, kartak, eta egiten zituen, 10 urte egon zan ikuste dut hori mendin gutxi gora behera, hamaseitik hogeita seia, bizi zon bizimodu bat, pleno esaten dan bezala, eta bukaera, nik, horrek ematen dit emozioa kristona, bukaeran, azkeneko espedizioa egin zuenen India juntzanen meru itea, ama horrek, esan zon, bera hil esan, musu eman zion, bueltau zan, eta esan zon, azkeneko aldiz ikusi denela alaba. Porque begitan ikusi hemen zion ja, sufrimentu bat, eta hori kapitula letu ezkeo badago, Juan Jose Sebastián dagoke, hartu eduki zituen handiak neska horrekin, eta danak, nik uste dut ikusi zuela azkeneko espedizioa zela, eta gero sortez, txarrez, ba, hori gertatu zen. Eta ama horrek hori esaten zuen, nik oain jun da betiako, baina oain edukiko den nere barruan beti. Osea, nere embarazoa izango da betiako. Embarazo hori izango da betiako. Eta nik horrek da kapitulo bat, bueno, dana die, ba, Xabierren anaiena, bestea, Iñaki, besteena, dana die, baina onena da netzat, ez dakit, da, nere iritziz behintzat da, berezia. Hartu eman hori ama, eta hor aman figura, irudia azaltzen da, hor gordintasun guztiekin, indar guztiekin azaltzen da. Eta besteok hemen ikusi da, baina hori esan nahi nuen bakarrik, ez da galdera bada. Eskerrik asko. Eskerrik asko zuri, Juanito, reflexio horregatik. Eta uste ja denboraz pasauta garela, bai, hementxe hala esaten digute. Orduan, ez da hemen dana bukatzen, sorpresatxo bat daukegulako bukaerarako. Orduan, Felipe, geldi hortxe, Iñaki, utzi duzu Felipe hemen bakarrik. Arantxa! Nun dago Arantxa? Ez dago Arantxa? Bueno, pues Arantxa gabe egingo dugu, Felipe. Sorpresatxo bat daukagula zuretzako. Hemen dago Arantxa. <laughs> Bueno, ba, sorpresatxo bat daukagula zuretzako, Felipe. Ez bakit ez zela oso zale holako kontuna, baina bihotzetik dijo, eh? <laughs> Venga. Aupa, Felipe. Soy Xavi y te escribo desde un sitio que tú conoces bien. Estoy en el campo base del Cho Oyu. Llevamos unos días esperando una tregua de la montaña. Ayer pegó una nevada muy fuerte y por lo demás la tónica de todos los días es que sopla un viento muy fuerte en la zona superior. El día 27 de septiembre hice cima en mi primer 8000, el Shishapangma. Fue muy emocionante. Cambiando un poco de tema, el motivo de la carta no es contarte lo bien que estoy en Nepal, sino decirte algo que me hubiera gustado decirte hace tiempo. Desde que te conocí aquel día, te has convertido en una persona muy influyente en mi vida. Casi puedo decir que para mí has sido, eres y serás un ejemplo a seguir. Aunque no tengo idealizado a Felipe Uriarte, eres alguien a quien aprecio, admiro y respeto. Aunque pasan largas temporadas sin saber de ti, hay muchísimos momentos que te tengo presente. Nunca se me olvidarán aquellos días en los que cogiste a un crío de 15 años con unas ganas enormes de aprender y progresar y le enseñaste todo lo que él pudo aprender. Aquellos días para mí fueron muy importantes. Tengo un recuerdo precioso. Sin darte cuenta, Felipe, me estabas abriendo las puertas de este reino tan bonito que se llama montaña. Te estaré eternamente agradecido por cómo te portaste conmigo aquellos días y los posteriores. Me diste la llave para conocer por mi cuenta nuevas montañas, nuevas rutas. Hoy, casi 9 años más tarde, te debo sin duda haber conocido más a fondo el Pirineo. Te debo haber volado con seguridad por las montañas de los Alpes, Andes de Perú y Argentina, montañas del Pamir y Tian Shan. Te debo ser leopardo de las nieves. Te debo haber subido mi primer 8000 y también estar aquí debajo, en la base de la diosa de la madre turquesa. Aprecio cómo eres, cómo vives. La huella que has dejado en mí nunca desaparecerá y la llevaré conmigo el resto de mis días con orgullo, muy orgulloso. Como te dije, estoy haciendo los cursos para ser algún día guía de alta montaña. He terminado el primer curso y a principios de año tengo las pruebas de acceso para el segundo curso. Me parece que puede llegar a ser un trabajo duro, pero a su vez muy enriquecedor y gratificante. Siempre que tengo la posibilidad de llevar a mis amigos o conocidos a enseñarles a escalar o al monte, he disfrutado, yo creo que más que ellos. Me he dado cuenta de que me gusta mucho enseñar y disfruto con la ilusión de los demás. Creo que en el oficio de guía tengo mucho que aprender y también que enseñar. Espero algún día recibir sabios consejos de tu parte para ser un buen guía, que es a lo que aspiro. Si algún día viene a donde mí un crío de 15 años con ganas de aprender, me haría mucha ilusión y me dejaría la piel intentando inculcarle todo lo que sé. Y también intentaría introducirle en los valores de la solidaridad y el respeto, como Felipe hizo conmigo. Respecto a lo que me decías de que hay que cuidar a los amigos, tienes toda la razón. A mí me encanta cuidar de mis amigos, escalar con ellos, ir al monte, contarles mis cosas, pero también me he dado cuenta de que me encanta estar tiempo conmigo mismo, para mí. Algún día me gustaría mucho hacerte una visita y así podríamos charlar, como nunca lo hemos hecho antes. Y si te apetece, podríamos hacer alguna escalada. La soledad, cuando es elegida, es algo muy bonito. Disfruto mucho yendo a la montaña solo. Incluso escalar solo es algo que me encanta, ya que te demuestra que eres autosuficiente y te enseña a sacarte las castañas del fuego tú solo. Esto todo lo anterior no quiere decir que huya de la gente, todo lo contrario. Disfruto muchísimo de mis amigos, de compartir cosas a su lado. La montaña me ha dado los mejores amigos que podría tener y he compartido momentos inolvidables y llenos de magia. También me ha servido para unirme más a mi hermano. Me gustaría tener más contacto contigo. Bueno, Felipe, espero no haberte aburrido. Me alegro de haberte escrito esta carta y de que me conozcas un poco más. Un fuerte saludo desde Tíbet. Postdata, el Cho Oyu ahora mismo está precioso. Bizitza batzuk ezin dira hitz gutxitan laburtu. Saiatzeak ere ez du merezi, gauza gehiegi ahaztuko ditugulako. Horietako pertsona bat da Felipe. Laburtu ezin daitekeen pertsona bat. No me considero un deportista. Soy montañero, mendigoizale, montañero de montaña grande. Itsasora begira jaioa, Pasaian, marinel izan da eta da Felipe, ezin zuen bestela izan. 5.000 metrora hasten diren itsasoak zeharkatuz, mundu osoan zehar nabigatu du, gutxi batzuek soilik irakur ditzaketen mapen lurraldeetan. Creo que la montaña tiene cosas muy, muy, muy interesantes que hace que la parte de deportista no es que desaparezca, pero que toma otro rango, ¿no? Porque es muy atrayente todo lo demás, ¿no? El acercamiento a la naturaleza y la exploración de la naturaleza. Jaizkibel gainean entzun zituen lehendabizikoz lamiak, eta haien kantuari segika mundu osoko jainkoen gotorlekuak zeharkatu ditu. Txomolukma, Cho Oyu, Manaslu, Kanchenjunga, Huascaran, Aconcagua, Muztagh Ata, Nun, Makalu, Ama Dablam, Lenin, Koskulak, Denali, Bhagirathi, eta abar amaigabe bat. Izotz zaharrak irakurtzen ikasi zuen, eta hizkuntza arrotzetan idatziriko istorioak bildu ditu ordutik, etxera ekarri eta besteok ere ezagutu eta amestu ditzagun, gure mapa propioak irakurtzeko gaitasuna aitortuz. Cuando estás subiendo, cuando estás haciendo el acto de subir a la montaña, ocurre un viaje dentro de ti, porque las cuestas son largas. Izan ere, badira izarrez osatutako mapak eta badira izarretara daramatenak. Bigarren horietakoa da Felipe, mapa bat bere horretan, norabide bat, haize bolada bat. Noizbait zerura begiratu eta han, ortzi-mugan itsasontzi bat ikustea iruditzen bazaizu, han, non ezinezkoa litzatekeen itsasontzi bat egotea, erreza da Felipe ote den ezagutzea. Mendiak eta herriak izena du itsasontziak, eta ametsez kargatuta ikusiko duzu, ilusioz betetako marinelez betea. Eta haien artean, ondo begiratzen baduzu, hegoak zabalduta dituen 15 urteko gazte bat ikusiko duzu. Mastara igota, hegan egiteko prest. Xabi du izena. Eskerrik asko, Felipe, hegoak emateagatik, amets egiten erakusteagatik. Postdata, ikusten al duzu, Felipe, zein ederra dagoen Txo Oihu? Pasatu zate. Hori da gehiago merezi duzu, Felipe. Bakit oso zalea etzeala kontu hauena, baina konplize bakar batzuk eduki ditugu historia guzti hontan. Maripili, Ra, Arantxa, bueno, maite zaituen jendea, eta guretzako, pues, berezia da baita ere hau zuri eskaintzea, Xabintzako oso pertsona importantea izan zinelako, eta bihotzetik dijoan gauzatxo bat izan da, detailetxo bat. Hola sentitzen dut, bihotzetik atera dela, eta bihotzez jasotzen dut, noski. Mila esker. Bueno, hasiera politxa izan bada, forma politxagoik ez zaitiet bururatzen bekari bukaera emateko ekitaldi honi. Eta hoixe, eskerrik asko guztioi etortzeagatik, eta gero amak esan barra auket, porque bestela haserre egingo zait. Mokadutxo bat nahi baduzue, tarteka ez dakit nola ingo dugun, baina, bueno, sartu eta hola, denbora pixkatxo bat edukiko dugu elkarrekin gehiago egoteko, bale? Bueno, hau, oroigarri txiki bat eta.